sistema demokratikoarekiko konfiantzak eta jarduera politikoaren prestigio sozialak harreman zuzena dute klase politikoaren eta alderdi politikoen jokaera zintzo, eraginkor eta gardenarekin. Neurri handi batean, nazio baten osasun demokratikoa da, bere ordezkari politikoen jokaera etikoaren araberakoa. Zintzotasuna, zuzentasuna, leialtasuna, eraginkortasuna, gardentasuna eta erstura ekonomikoa eta noski zerbitzurako gogoa dira, jarduera politikoa zuzendu behar duten oinarri printzipioak. Printzipio horiek dira Euskal Herria Bilduko ordezkari guztiok euskal gizarte osoarekin hartu dugun konpromiso etikoaren oinarria. Printzipio horiek dira Euskal Herria Bilduk Eusko Jaurlaritzara eta lege biltzarrera eramango duen politika egiteko eta kudeatzeko modu berriaren oinarria. Honako hau da, Euskal Herria Bilduko kide guztiok euskal gizartearekin izenpetzen dugun kontrato etikoa. Kudeak eta politiko eredu berri bat abian jartzeari begira. Bat, gure jarduera politikoa eta instituzionala Euskal Herria Bilduren izenean publikoa izango da. Eta gure kudeaketak honako printzipio hauek izango ditu oinarri. Jendartearekiko leialtasuna, zintzotasuna eta erstura diru publikoaren administrazioan eta gardetasuna gure funtzioak betetzeko orduan. Bi, Euskal Herria Bilduko karguok Euskal Zerbitzuaren zerbitzura gaude. Demokrazia parte hartzailean sinisten dugu. Hau da, jendartearekiko harreman etengabe eta leialean. Gure konpromisoa gizarte zibila indartzea da, eta horretarako bide berriak irekiko ditugu gizarte mugimendu eta eragileek modu erreal eta eraginkor batean parte ardezaten erabakiak diseinatu eta hartzeko orduan. Beti ere, beraien autonomia errespetatuz. Hiru, diru publikoaren kudaketan ezinbestekoak dira beti erstura zein eraginkortasuna. Balore horiek batera ezinak dira kargo publikoen soldatetan eta egunsarietan neurririk gabe gastatzearekin. Printzipio horrekin bat etorriz, EH Bilduk Eusko Jaurlaritzako eta Legebiltzarreko soldatak azpitik berrikusiko ditu. Eta bertan bera utziko ditu Gasteizko legebiltzarkidei sistematikoki ordaindu ohi zaizkien egunsariak. Lau, gure jarduera Euskal Herria Bilduko kargu publiko bezala gardena izango da erabat. Koalizioko ordezkari orok ondasun aitorpen publikoa egin beharko du bai kargua hartzerakoan, bai kargua utzitakoan. Bost, zintzotasunak bideratuko du beti gure jarduera baliabide publikoak kudeatzean eta interes orokorrak lehenetsiko ditugu beti, interes pertsonalen edo partikularren gainetik. Jarduera politikoa gizarteari zerbitzu ematea da. Ez etekin pertsonala edo alderdikoia bilatzea. Beraz, ezin da inolaz ere onartu kargu publikoek edo instituzionalek edozein motatako privilegiorik izatea. Horri jarraituz, Euskal Herria Bilduk Legebiltzarreko erregelamentua aldatuko du legebiltzarkide guztiek edozein langilek dituen betebehar eta eskubide berberak izan ditzan, eta ez gehiago.
bai gizarte segurantzari dagokionez edo langabeziari dagokionez. 6. Euskal Herria Bilduko kargu publikook ez dugu parte hartuko interes ekonomikoren bat edo beste edozein abantaila pertsonala edo familiarra euki dezakegun edozein gaitan. Halaber, eskara karguaren ondorioz eskura izan ditzakegun informazioaz baliatuko, gure mesederako edo besteren baten mesederako. Ez zuzenean, ez eta zeharka ere. Ez karguan gauden bitartean, ez eta ondoren ere. Eta ez dugu oparirik, ez dohaintzarik, ez gonbidapenik, ez edozein motatako abantailarik onartuko, baldin eta gure jarduera politikoa eta instituzionala burutzerakoan gure neutraltasuna baldintza badezakete. 7. Euskal Herria Bilduko kargu publikook norbanakoaren erantzukizunean oinarritutako lan etika bat garatuko dugu. Horrek dakar, karguan aritzean egindakoetatik edo ez egiteetatik erator litezkeen efektuak eta ondorioak neurtu eta gure gain hartu beharra. 8. Euskal Herria Bilduko kargo publikook edozein ikerketaren aldeko bozka emango dugu. Bai eta gure gaineko ikerketak edo koalizioa osatzen duten alderdien ingurukoak bozkatzen direnean ere. Ikerketa horien helburua ustelkeriagatiko edo influentzia trafikoagatiko balizko erantzunak garbitzea edo oro har etikoki gaitzesgarria den edozein jokabide argitzea denean. 9. Pertsonen arteko harremanetan giza duintasunarekiko errespetua oinarritzat hartuta Euskal Herria Bilduko kargu publikook leia politikoa gure aurkari politikoen duintasun pertsonalarekiko leialtasun ariketa bezala hartzen dugu. Hortaz, baztertzen dugu, haien ospea urratzeko edozein jokabide edo haien bizitza pribatuan sartzea, bai eta giza duintasunaren aurkako beste edozein ekintza ere. 10. Gizon eta emakumeen arteko ezberdintasun egoerak gainditzeko, irtenbide puntual eta partzialak alboratzea ezinbestekoa ikusten dugu. Horregatik, emakumeen eskubideak bere osotasunean errespetatuak izan daitezen lan egingo dugu. Egungo sistemaren gainditzea bilatuz eta maskulinitatearen mistika ere alboratuz. 11. Eta azkena. Ezberdinen arteko elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa Euskal Herria Bilduren DNA-an bertan daude. Horize izango da gure lan eredua. Elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa. Eta beti, Euskal Gizartearen interes orokorraren alde.